Abizenen inizialen arabera. Azken bikoa jokatuko duten bi bertsolariak, Nerea Ibarzabal eta Arnaitz Lasarte. Altxa, ia, mesedez. Zuek guraso izan nahi duzuen bikotea zarete. Gaur Nereak adoptatu nahi duela esan du. Arnaitz hasita, Iruna bertso mainontzi doinuan. Bikotea dira, ume baten bila dabiltzan bikotea. Gaur Nereak adoptatu nahi duela esan du. Iruna bertso mainontzin, Arnaitz hasita. Degu amaika entredo saiatzen gera astero, baina ezkera kapazak izan, oso zaila edo adopzioakin bero, gaur jartzea ez espero, zulasai egon lortuko dugu itxaron ezkero, zulasai egon lortuko dugu itxaron ezkero. Torraren bestez ezko bat nik ezin
ezin dut jasan, prediktorraren beste zezko bat, nik ezin dut astero bezela, gogoratzen dut beti gu ondo molatu garela. Zuk badiozu horrela, adoptatzea itzela, jakinezazu gurea gisa maiteko detela. Jakin ezazu gurea gixan maiteko detela. Izango da ona.
erabakia atoan ez jarri nire kolkoan zer ikusia ta zer esana baduzu gaurkoan ta urteak joan ta joan ta biok oitutakoan agian aurdun geratuko naiz nil lasaitutakoan agian aurdun geratuko naiz lasaitutakoan.